Bizkaia eta Gipuzkoa arteko mugan dauden mendi hauetan geratu zuten duela 78 urte Frankoren indarren erasoaldi azkarra gudariek. Eta bertar arte igo dira gaur oinez botak jantzita lehendakaria buru Aiastiako batailan borrokatu ziren gudariei omenaldia egitera. Gorraitzi da garrantzitsua. Hemen gelditzu arazi eutzielako frankistari eta horrek denporen mobalako gobernu bat sortu eta gobernu horrek lan egiteko. 14 gudari hil ziren gutxienez eta 3 hobi aurkitu dituzte Zirardamendin. Hala ere gehiago daudela uste dute. Eta hor bioi basarresa baino nuntzatxuen daude beste 11 edo 12. Euren omenez Gernikako arbolaren kimua landatu dute Elgoibarreko San Miguel gainean. Gaurkoa importante izela. Bertan izan dira gudariaien senideak. Importantea familia osoarentzat, nik uste dut etorri garen guztiontzat, baina guretzat bereziki osada ere agertu salako hilobi honetan. Urkullu lehendakariak Euskadin memoria historikoa berreskuratzeko programa bat iragarri du. Eusko Jaurlaritzak garrantzia duen horretan egiten du aurrera. Gogoratzea, oroitzapena egitea, ordaina ematea eta sendatzea. Zirardamendiko frontean fasistei aurre egin zieten gudariek egin zuten ospetsu Eusko Gudariak abestia eta doinu honekin aitortu zaie Euskal Herriaren alde egin zuten sakrifizioa.